Kaixo, energia berriztagarrien ingenieritzako graduko lan irteerak ikusiko ditugu aurkezpen honetan. Gogoratu, gradu hau Gipuzkoako ingenieritzia eskolan ematen dela Eibarko atalean. Gradu hau bukatu ondoren, zuzenean lan mundura joan zaitezkete. Edo, beste aukera bat, masterra egitea izango litzake. Masterra egin ondoren, zuzenean ere lan mundura. Edo, beste aukera bat, masterran ondoren, doktoretza tesi bat egitea. Baina, nahi dut argi gelditzea, graduarekin zuzenean lan mundura joan zaitezketela. Lan motak, egin ditzakezuen lan motak. Izan daitezke energia berriztagarri buruzko proiektuak, edo zuzendaritzak, ekipoen mantentze lanak, energia berriztagarrien baliabideen ebaluaketa, ingurumenari dagokion eraginkortasun energetikoaren azterketa, energiari buruzko auditoritzak, banakako eta konektaturik dauden sistema elektronikoen eta elektrikoen garapenak, eta ikerketa proiektuak baita ere. Lan irteerak, lan mota hauek egin ditzakezue bai enpresetan, administrazio publikoan, zentro teknologikoetan, irakaskuntzan ere bai aukera izango litzake, eta gestore energetiko moduan ere bai lan irtera bat izango litzake. Nahi dut argi gelditzea, energia berriztagarrien inguruan, ikerkuntza proiektu asko ugari daudela, oraindik asko dago arlo honetan ikertzeko, eta bai enpresetan, zentro teknologikoetan aukera ugari daudela. Gero, aipatu nahiko nuke ere bai, ondorengo proiektu eta obra zuzendaritzak egiteko gaituak daudela. Adibidez, gas instalazioak, eraikinen instalazio termikoak, tentsio handi eta txikiko instalazioak, da hotz instalazio eta ur hornidurako instalazioak egiteko gaituta daude gure ikasleak. Kolaborazioak. Hainbat enpresekin kolaboratzen dugu, bai praktikak egiteko edo gradu amaierako lanak egiteko. Gure ikasleek askok, azkenengo kursoan, praktikak egiten dituzte enpresa desberdinetan, eta beste batzuk praktikez gain, gradu amaierako lan ere bai enpresetan egiten dute. Eta hainbat hitzarmen ditugu enpresa desberdinekin, adibidez Ciemat, Zener, Teknalia, Ikalau Tekniker hemen Eibarren dagona, Zener, IGT-an, hemen dituzue hainbat enpresa, Sunzel, Sarework, hainbat, DBGESA, Iberdrola, eta hainbat, pasatzen ditut. Eta baita ere bai, lan egin izan dugu, bai erakunde publikoekin eta udaletxeekin proiektuak egiteko. Energia berriztagarrien inguruko proiektuak egin izan ditugu, adibidez, udaletxeren batean egin izan dugu proiektu bat galdara bioenergia o galdara bat egiteko, edo plaka fotovoltaikoak sartzeko erakunde publikoetan, hainbat udaletxek eskatutako lanak izan dira, hemen dituzue udaletxeen izenak, udaletxe guzti hauekin egin izan duten lan gure ikasleek beraien gradu amaierako lanetan. Eta, oin pixka bat erakutziko dizkizuet, gure ikasle batzuk, pixka lehenengo datutxo batzuk, eta gero ikusiko ditugu, gurekin ikasi duten ikasle batzuk non dauden. Okupazio tasa, azkenengo lehenengo 2 urteetako datua bakarekan ditugu, zek datuak ematen ditu 5 urtera, orduan, okupazio tasa da 1,91 baino altuagoa, eta ikasleak amaitzen dutenetik lehenengo lana aurkitzen dutenera, pasatzen dira, gutxi gora bera, 13-18 hilabete. Hori ez du nahi esan, 13-18 hilabete lan bila egoten direla. Aurkitzeko denbora bataz bestekoa da 5 hilabete. Zergatik ez dira azten, bilatzen azten direnetik aurkitzen dutenera 5 hilabete da bataz besteko. Zergatik egoten dira 13-18 hilabete lehenengo lana aurkitu arte, gehienak garaio master bat egiten dutelako. 160 baino gehiago master bat egiten du. Horregatik lehenengo lana hasi arte, 13-18 bat hilabete pasatzen dira, da gutxi gora bera master baten iraupena. Zergatik, askok agian nahi dute espezialitatu, ez dakit, adibidez fotovoltaikan, edo itxas energian, edo
edo adibidez adar industrialean, orduan asko masterak egiten dituzte, espezializazio bat hartzeko. Zein da gure graduaren bataz besteko nota? Lehenengo mailan sartzen dien ikasleen bataz besteko nota dago 9 eta 10 artean, normalean, azkenengo 2 urteetan behintzat. Eta nota minimoa, pasan urteko nota minimoa izan da 6,81. Badakizue nota minimoa da sartzen den azkenengo ikaslearen nota. Guk normalean urtero 70 ikasleentzako daukagu tokia, eta azkenengo nota minimoa da azkenengo sartzen den ikaslearen nota. Eta aurten izan da 6,81. Eta orain pizkat erakutzeko izkizu eta hainbat ikasle, gurekin energia berriztagarrien gradua ikasi zutena, adibidez Julen Garzia, hau Gaztelerako taldeko ikasle bazan, eta teknikerren dago lanean, ikerlari bezala automozio eta kontroleko sailean. Onintza euskara taldeko ikasle bat izan zen, eta dago digital teknikari bezala lanean. Hau Frantzian dago Onintza. Adibidez Gaizka Saldaina eskolan dugu, Gaizkak egin zuen masterra eta gero tesia egin du, eta orain uste dute otsaila honetan aurkeztuko du tesia. Baina oraingoz eskolan daukagu, laborategi bat daukagu ikerlariekin, eta gure eskolan dago. Eta baita Mikel González ere, Mikel González pasan urtean hasi zen tesia egiten, gradu egin zuen, gero master bat, eta orain gure irakasle batekin tesia, doktoraua egiten dago. Gero Raquel Algilaga, klima aldaketa eta iraunkortasunaren espezializatutako aholkularia da, eta hor daukazu enpresa, Factors Ideas for Change lanean ari da, gaur egun. Eider Iturrate, gure gradua egin zuen Eiderrek ere bai, eta Lankorren egon da praktiketan. Asier Etxezarraga, Asier ez dakit ez nago ziur, lehenengo bigarren promozioko ikaslea izan zen, euskarako taldekoa ere bai, eta Asier Iberdrolan dago lanean, baina Asier urtero etortzen da gure eskolara, eolikako arloa lan egiten dugu, eta txarlak ematera. Guk urtean zehar 3 txarla antolatzen ditugu ekitaldiak, eta inbitatzen etortzen dira hainbat enpresetatik azaltzea adibidez, eolikakoak egiten ditugunean, eolika lan egiten duten hainbat enpresetako jendea etortzen da, fotovoltaikoakoak egiten ditugunean berdin, eta bioenergiako ekitaldi batzuk ere bai egiten ditugu, eta etortzen dira arlokoak. Eta Asier normalean urtero etortzen da ona. Baina gurekin egin zuen gradua. Leire Txabarri ere bai, gure ikasle bat izan zen, eta Danfosen dago lanean. Eta dago ingeniaria graduatu lanpostu batean lanean, berrikuntza eta energia eraginkortasuna sustatuz hiri eraikuntzan eta berokuntzaren sektorean. Hau eraikuntzan sektorean dago lanean. Eta informazio gehiago nahi baduzue, hemen daukazue helbidea, gure idazkaritzako helbidea, edo weba, eskolako esteka, edo baita telefonoz ere deitu dezakezu, edo zein informazio behar baduzue. Eta, eskola ikusi nahi baduzu eta aukera baldin badago, itxita ez badago, gure ideia da, 2 jardunaldi egitea ategireketarako, martxoaren 6an eta martxoaren 9an, martxoaren 6 larunbata izango da goizez, eta martxoaren 9an asteartea arratsaldez. Mila esker guztiagatik.